Badakigu, bizitza osoa kantuan eman duzula. 15, 16 urterekin hasi zinen ja kantu txapelketetan, eta iskutu xamarrean gainera, ez da, Amaia? Bai. Nola da hori? Iskutuan, ahalegintzen nintzen, baino hala ere, egun batean, ezin zan, emakumeak plazan ez zian oso ondo ikusten, jakin izan bazuen gero zera atarramendua egin behar nuen, ba. Baino, en fin, bai, eta orduan jipoitu egiten zizuten, ze gure etxean zai zeuden noiz lanian hasiko dirua jasotzeko. Eta ez kantuan aritzeko, ez da? Noski, dana ginen kantariak etxean, eh? Baina hoi zen gure gustoko eta ondo etxean pasatzeko, egiteko zerbait, ez da, ez eta etxetik bai, kanpo. Goxo, goxo. Eta familian hori ez zuten ulertzen, alegia, etxetik kanpo joan eta txapelketetan ibili kataldiak eman eta Eta batez ere ez zuten jarri nahi nere izena hola arriskuan. Ez zuen nahi ni Ze garai hartan plazara ateratzea Oso gaizki ikusia zegoen. Zure izena arriskuan jartzea emakume Emakumea bat. izan da, ez da? Bai. Hala ere hasi zinen, Bai. Jarraitu zenuen orain arte eta eskerra gainera. Jaun Andreok, hementxe duzue, Amaia Zubiri. Niretzat kantatzea amodio egitea bezalakoa da. Igual iguala. Amaia Zubiriaren hitzak dira. Musika da bere laguntzailerik onena. Terapia gisa erabili izan du askotan. 1987ko irailaren 11an jaio zen Gipuzkoako Zubietan. 8 senideetan gazteena. Haurtzaro gogorrean zaildu zen bizitzarako. Txiki txikitatik ekarri zuen musikarekiko dohaina, nahiz eta hasieran ezkutuan eraman. 16 urterekin kantari berrientzat garai hartan ohikoak ziren txapelketetan parte hartzen zuen. Halako batean, La Voz de España egunkariko argazki batean agertu eta horrela enteratu ziren gurasoak zein zen Amaiaren benetako ametsa. Oso gazte ezkondu zen, 19 urterekin. Eta ezkondu bezain pronto umeak izaten hasi zen, 3 zehatz mehatz. 1977an Haizearekin lehen diskoa kaleratu zuenetik, uzta oparoa eman du. Bai Haizearekin, bai Pascal Gainerekin, bai Txomin Artolarekin eta bai bakarrik 16 disko argitaratu ditu. Nomada ere bada Amaia, leku askotan bizi izan baita. Donostian, Baionan, Errioxan, Bartzelonan, Parisen, Oiartzunen eta bere azken geltokia, gure kasako platoa. Ongi etorri, Amaia! Ongi etorri, baina normala da. Esandako dena egia da edo zerbaitetan igual kale egingo genuen oso ohikoa da gugan. Hola, orokorrean ondo dago. Bai. Bai, ondo entzun duzue. Emandako informeak ondo jaso dituzue. Adibidez, 19 urterekin ezkondu zinen zu. Bai, baina nituen segidan izan Ez umeak, zenituen berehala ez? izan. Ez. Handik urte terdira. Urte terdira. Bai. Bueno. Baina geroztikan ez nintzen ia gelditu, osea, eduki nituen 4 oso segiduan. Eta horren gazte, esan nahi dut, gaur egun ez da horren normala. Ez. Orduan hala zen beti eta Eta hori zen ume ohikoena gutxi, edo? garai hartako ume gutxi ziren. Bai, bai. 3 izan zenituen zuk, ez da? 4. 4. Bat hil zen segidan eta 3, bai, 3. Oso gazterik, ama. Eta ama abeslaria izan zara zu, Eta gainera. amona gazteago, Eta osea, amona ere oso gazte. 43 urtekin amona egin ninduten, orduan. Hor, bai, bai. bideoan tartean ikusi ditugu beste bi musikari handi ere, Txomin Artola eta Bai. Pascal Gainez, zure ibilbide horretan eta hasiera partean bereziki oso lagun izan dituzunak, ez da? Bai, bai, bai. Maitale ederrak. Haiekin eta zuk bakarrik 16 disko dauzkazu kaleratuta. Batekoz beste, eh? Ez, batekoz beste. Taldeakin, Bai, bi, bai, bai, hola, bai. Baina zu tartean egon da 16 dituzu. Bai, nere izena dagoen diskoak, bai. Ari gara azal batzuk eta ikusten, Txominekin batera hor. Aipatu ditugu Txomin Artola eta Pascal Gaine, esan dugu zure ibilbidean oso Geine. Nola esan Geine. Geine. Barkau, eske guk ere hortan. Geine. Geine. Gein. Bai. Pascal Gein. Pascal Geine. Einekin buka. Bale, ados. Einekin buka. Pascal Gein eta Txomin Artola. Onats, Amaia. Hola, Maiatsu, pues ya ves qué tipo de cosas tenemos que hacer para hablarnos, que hace mucho que no nos vemos, pasar por un móvil, por una tele, por un programa, en fin. Y además me tienen que traducir al euskera, así que todo complicado para saludarte y darte un beso grande y espero que nos veamos como humanos dentro de poco. Pásalo bien y hasta pronto, Amaia. Chao. Kaixo Amaia, inoiz esan izan dizut hau, baina zu entzutea plazer bat baldin bada, zurekin kantatzea oraindik handiagoa. Musu handi bat eta ondo bizi. Ze bi musikari handi ikusi dugu. Begira, hunkitu ere egin zaigu, Amaia. Bai, oso ustela naiz ni. Bai, oso, bai. beraz.